Eta eskolan kasureko zuok neskak eta mutilek batera egon zinen edo banan? Ez, banan. Guk ekin dugu eruzkeli eta mutilek beste eskola bat. Eukibien. Da gu izen gitzen zen, guke nik zer askorip ez enuen ekin orduan da guke aberazari, akellas eran las niñas preferidas de las monjas. Guk manzanas podridas. Madre, bai. Kaso, manzanas podridas. Orduan, eure, bereizketa hori itzen ben. Da izen zan mojie, zera, zela militarra. Eitxo. Gogorra izango zan, orduan. Da ni izin izen emiren izenik, Maria baino. Daren onduen ezin egon, porque decían que bestik usteldu biduzela, entonces guf separatu. Zuek aparte. Aparte. Aparte egotea. Eskolan dana batera, Bai, bai, bai. Baina purtsu destin zinuar erigeza guri baino. Uh-huh.